ama bat eta seme bat. Eta seme honek, omen zuen ipurdie handia. Baina, handie. Gela baina handikoa. Zer baina handikoa? Gela baina handikoa. Ba, hau, behar bada hau ezain handie. Oso! Eta, ama hau seme hau zen pobre. Eta egun baten, semeek, eta seme honek izan azun, txomin ipurdi. Horako ipurdi puskau eta txomin ipurdi. Normal. Eta hori, seme honek, zan hemen zuen batera. Nik zein godet, pobre geha eta egunero jateko dirurik ez dago eta bak ezin goten. Erregeren ahunga ez. Erregeren ahunga naiz eta diru pixka bat. Eskatuko diot, gu pixka hobeto bizitzeko. Horren goiz baten, guguraldiara, gau bezalako guguraldiara atean zala, esatu dut, erregeren ahunga naiz da. Ze ikusiko? Aseri bat ikusi zuen. Bakizu zaran aseri edo azerie? Isatxa, badakizu azeri oiok asko gustatzen zizkiola. Azeri ikusi da. Orduan azeri azaldu zitzaion. Eta azerik esan zion, nora hoa txomin ipurdi! Eta txomin ipurdik esan zion. Erregeren nanoa, diru pixka bat eskatzea, eta azerik esan zion. Ai, ni erregeren oiaktegin egongo banitz. Ingo nukenik lanearra erregen oiategin. Eta orduan, txomin ipurdik esan zion. Ba, sartu nere ipurdin. Eta etorri nerekin. Oso ondo. Orduan, azeri esaktu zen. Txomin ipurdin, ipurdi handi barrun. Eta txomin ipurdi, ba, bideari jarretu zion. Hui! Zer ikusiko? Otsoa. Otsoa ikusizu. Otso behar. Eta otsoak esan zion. Nora hoa txomin ipurdi. Eta txomin ipurdi esan zion. Ba, erregeren anoa, diru pixka bat eskatzea. Pobregea eta horrela pixka bat jateko pixka bat egitzeko. Eta otsoak esan zion. Ai, ni erregeren zalditegian egongo banitz. Zalditegi hartan egongo banitz. Ni jango nuke Ariel, onanik ingo nuke lan erra. Bai, ba, sartu nere ipurdin, eta etorri nerekin. Eta hoxi gintzen, otxoa esatu zen, txomin ipurdin. Ipurdi holako handi edukita, leku eba zeuken. Sartu zen, eta txomin ipurdin, aurra zen. Tipiti. Ui! Eragoen zer ikusi zuen? Erreka. Ibai handi bat ikusi zuen. Baina ibai handi, baina itxasoa bezalakoa. Handi. Olako xarraiek eta arazuzken nabarmen, eta... Ban, zubirik etzeon zubirik. Etzekin nola pasatu bestaldea. Eta badakizu ez da esantzea. Ibaia, sartu nere ipurdin eta etorri nerekin. Eta arun, Ibaia txominen ipurdi esatu zen. Ibaia lehortu intzan, lasei pasatu zen. Iritsi zan behingoz erregeren jauregia. Iritsi zan jauregia eta atera zienan, bueno, lehen bizintzun ateago, don! Atera zien, morriak eta neskamean eta zienan da, ikusi zuen. Mutiko hau, kriston ipurdikin, handi da. Txon, korrika juntzen erregea abisatzea. Erregea esan zian, aten olako eta olako mutile dauta. Abai? Eta esan zu zer nahi dut da, juntzen korrika eta. Zeintzea eta zer nahi zuta, ni naiz txomin ipurdi. Eta nahi nuke erregeren diru pixkat, hobeto xo bizitzeko. Torun morroiak eta neskamean, korrika juntzen erregea. Hala eta hola nahi omendo, diru pixka nahi omendo eta erregea. Diru pixka bat, boa! Nire zaizkit alperrak bate gustatzen. Bakizue, alperkerin dabilena, nik esango zein behar dezuen. Hartu mutiloi eta eaman gure oiotegia, gure oiok jan dezaten. Gure oio handik jan ingo duen mutile.
Eta hori, erregeren olio zien, bakizu nolako? Olako handik. Baina olako handik, iaia ostrukako ezain handik, olako, hartu zuen, lehenbizi esan zuten, Txomin Ipurdi, erregeko hola esan du. Txomin Ipurdi esan du. Hauze, ni ez naiz alperra, ni etorri naiz erregeri eskatzea diru pixkat, baina ni ez naiz alperra, eta aserratu nintzen. Hartu zuen, neskamek eta morroia hartu zuen, erra eman zuen, oiotegia eraman zuen. Oiok, olako handi, hasi zezkion Txomin Ipurdi irungo, kanga, ere moko handi, kanga. Eta lehenbizi Txomin Ipurdi geldik ontzan, baina morroiak eta neskamek, ja aldein zuenen, azeriri, Ipurdin zeuken azeriri esan zion, azeri, atea ikanpoa, guantxe hauta erregenen oiotegin. Atea zan azeri eta, nire oio, eta dana txikitu zituen. Hango oio guzti txikituta garitu ziren. Azeri guztua garitu zen, eta mendia lehitzen. Tripa potolo. Oixe, tripa potolo egin, mendia juntzan. Olpea olako tripa potolo. Igual obeliz bezala. Eta oixe, obeliz bezala exe. Eta orduan, mendia juntzan. Urrengo goizen, errageak esan ziren, morroia eta neskamei. Bueno, juntzaizte oiotegia, eta Txomin Ipurin ez zurrek hartu eta sartu lurpen. Juntzien, oiotegia, taka. Eta ikusi zuen, Txomin Ipurdi, lasai. Eta oio guztik txikituta lurren. Baina, erregi esan ziuten, eta erregi esan ziuten, baina mutil horrek nola hindu hori? Ez da posible, horako oio hondik eta mutil horrek indara hondi eukiko du. Bueno, guainin behar dezue. Mutil hori hartu, Txomin Ipurdi hartu eta zalditegia eraman. Ze zaldik handiko die eta indara handikoa daukie. Horren hartu zuen Txomin Ipurdi eta eraman zuen zalditegia. Zaldik zien? Ikastola humano handigo. Ikastola bezalako. Olako handik zien. Eta lehenbizi zaldiko olako zuen, olako Ipurdi handikin ikusten. Mutiloak kristuen Ipurdi da. Baina pixkanaka, zaldiko bilu zien da. Hasi zion. Taka! Ostiko, beste ostikoa. Jask! Koska egin pixkat horrela. Txomin Ipurdi, pixkat bildurrez, baina gelik egon zan. Eta morroiak eta neskamek aldein zuenen. Otxoi esan zion! Otxoa atea Ipurditik, hemen txauta erregen zalditegin. Otxoa atea zan Ipurditik eta... Zaldik! Ze aragie herra daugaten zaldi hauek, eta hatta zaldi guzti, dana jantzitun. Garbi! Eta tripa potoloa. Obeliz bezala. Andola hauek. Ja, bukatu zan, eta mendia aldeizan. Lasai, tepeto. Eta orduan, urrengo goizen, etorri ziren eskamek eta morroia, ze aukitu zuen? Berriro. Txomin Ipurdi. Lasai. Elurra mendia. Eta zaldi guztik, txikituta lurren, danak janda. Zien erregei esatea? Errege esan zuen. Baina mutilo honek kristoren gara egiko da. Lasai. Errege esan zuen. Ni baki zengo dugu. Ingo dugu, herri guztiko, herri osoko, lasto guzti bilduko dugu, jarriko dugu plazan bilduta, jarriko dugu mutil hau laston gainen, eta zu emango diogu, bertan erregadin. Bertan erregadin. Eta ordu jarri zuen, herriko jende guzti bildu zen, lasto guzti bildu zuen, kriston zuatza, kriston metea egin zuen lastokin, hundie, antxe gaina jarri zuen. Zu eman zioten, eta horrentxe berotzen ari zanen, badakizu ezen erreka zeuken barrun Ibai handie, eta Ibaie, atea bantxe Ipurditik, eta busti hau dena, itzali zuen, eta hasizan, ure atatzen Ipurditik, ure, eta zu itzali zan, eta dana hasizan uolde bat sortu zuen, eta jandi guzti, korrika, beste lehikiko baizien, korrika, erreka ere bai, korrika zitiotzeko, izututa ez da, mutileo zen. Erregea ebai.
Orduan, esan den, torna ere, bueno, bilera bat indarra txomin ipurdi. Orduan, esegir ziren, txomin ipurdi eta ere. Eta ere egitzen, a ber, txomin ipurdi. Ze behar dezu, ze. Ni baino indartxu guazea, ni baino hobea zea, eta behar dezune eskatu, eta emango dizut, era bero alde. Eta txomin ipurdik esan zen. Baina, ni honeatu hori naiz, diru pixkat eske. Baino, diru pixkaten eske. Baina, eman ez diazunez, bauan, eman barko diazu, nire ipurdie betetzeko gaine, urre eta diru. Emango dizu. Eta erregek bilduzun bere diru eta urre guztie. Baina, alari ipurdie etzan betetzen. Eta, orduan, herritar guztien diru eta urre guztie bilduzuen, ze herritarrak gaizki portau zien txomin ipurdikin. Eta, orduan, herriko diru eta urre guztie bilduzuen, sartu zuen ipurdin eta txominek esan zuen, bueno, gehiago ez daukazuen ez, nahikoa da, honekin asatuko naiz. Eta ja, aldeintzun, juntzan amatxon gana, bere etxeko kutsak eta txoko guztik dirukin datana bete zitun, eta handik aurrea, txomin ipurdi eta bere ama, ez falta etzuela bezi izan duzien, egunero ondo janaz eta zorion txu. Hoxe da txomin ipurdin ipurdi. Gustatzen zuen?